Metalaren hitzarmenaren negoziazio mahaiak arratsaldean egindako azken bileran FEBEMek bere jarrera aldatu du akordio bat lortzeko eta datorren asterako aurreikusita zeuden greba egunak bertan bera uzteko helburuarekin. Horrela FEBEMek atzean utzi ditu egindako bi proposamenak gutxieneko bermeari eta malgutasunari buruzkoak. Mugimendu horrekin metalaren hitzarmena sinatzea erraztea eta industriak behar duen egonkortasuna berreskuratzea espero da, batez ere gaur egungo bezalako krisi eta ziurgabetasun garaietan. Gogorarazten dugu FEBEMek eskainitako soldata eskaintzak tauletan 13%raino igoerak aurreikusten dituela, 2022-2025 aldian 6,5%, 2002an 2,5%, 2003an 2%, 2024an eta 2% ere, 2025an zifra horiek 3% gehigarriraino igo daitezke aldi horretan metatutako KPIak 13% gainditzen badute. Emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako egunaren harira egingo dituzten manifestazio eta mobilizazioen deialdien berri eman du gaur mugimendu feministak. Indarkeria matxistarekin lotutako delitu kopuruak gora egin du azken urtean, Hego Euskal Herrian datu ofizialen arabera hitzordua markatuta etorriko da soilik bai da baietz legearen gaineko polemikarekin, soilik bai da baietz legearen interpretazioak ireki du sexu erasoengatik espetxeratutakoen zigorrak berrikusteko aukera eta zenbait epailek zigorrak murriztu dituzte. Polemikaren erdian iritsiko da emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako eguna. Estatuko fiskaltza nagusiak ez du nahi bortxatzaileei ezarritako zigor irmoak aldatzea sexu askatasunaren berme integralaren lege organikoa indarrean sartzearen ondorio zigor esparru penal berriarekin eman ahal bada. Fiskalek kondenen berrikuspenei erantzun uniformea ematea da Álvaro García Ortiz fiskal nagusiak emandako dekretuaren helburua. Nolanahi ere, azpimarratu duenez, prozedura bakoitza banan aztertu beharko da, kasu bakoitzaren ingurua zehatzak baloratzea eragozten duten automatismoetik iesi. Gabon, Bizkaiko egoitza pribatuetako langileek greba eguna izan dute gaurkoa, elak deituta dagoeneko 9 greba egun egin dituzte, hala ere, patronalek urratsak ematen ez dituztela salatzeko 5 greba egun deitu dituzte azaroaren 21-tik 25-era. Bai, eta gainera, jakinda 255 milioi euro jaso dituztela patronalak eta hala ere langileen soldatak izoztuta daudela, ez direla kontratazio gehiago egiten, ez direla bajak lehenengo egunetik ordezkatzen, ikusten dugu momentua dela berriro kalera ateratzeko. Eta gainera, hemen 2023an diru gehiago sartuko da, modelo aldaketa bat egongo da, nordikoagoa den modelo batera hurbilduz, unidades convivenciales ditzen dena erdaraz, eta hor ratioa bai ez dela berdina nordikoekin alderatuta, ikusi behar dugu, sartuko dela, modelo aldaketa bat egongo dela, baina bakarrik eurei interesatzen zaienak. Soldaten eta prezioen arteko arrakala gero eta handiagoa da Hego Euskal Herrian. Hori salatzeko milaka pertsona kalera atera ziren larunbatean soldata, pentsio eta zerbitzu publiko duinak pobretzearen aurrean aberastasuna banatu lelopean. Egungo krisi sistemikoa salatzeko Euskal Herriko eskubide sozialen kartak deituta, milaka herritar kalera atera ziren larunbatean Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Izan ere, soldaten eta prezioen arteko arrakala gero eta handiagoa da Hego Euskal Herrian eta horretaz jabetuta hori gogor kritikatu zuten langileek eta pentsiodunek. Arazoentzako premiazko irtenbideak eskatu zituzten gainera, soldata eta pentsioen erosalmena berreskuratzea eta horiek KPIaren arabera igotzea. Hainbat abisu aktibatu dituzte Euskal Herrian euriagatik eta haizeagatik gaurko asteleneko eguerditik, astearteko 6ak arte indarrean egongo da abisu horia prezipitazioengatik. Gipuzkoan eta Nafarroako zati batean 40 eta 60 litro artean pilatu litezke metro karratuko. Gainera, abisu horia ezarriko da Nafarroako Pirinioetan elurteagatik, 15 zentimetroko metaketengatik.
Eta Araban Dulantzi, Asparrena, Barrundia, Donimiliaga eta Zalduondoko alkateek legebiltzarrean salatu dute euren herrietako osasun zerbitzuen egoera, maiatzean Gotzone Sagardui salburuarekin elkartu ziren eta konpromisoa eta erantzunak eskatu zizkioten. Baina jarraitzen dugu gure medikoak oporrak edo bajak hartzen dituztenean ez dauzkagu ez dira sustituziorik egiten. Beraz, lehengo egoerara bueltatzen gara, ambulategiak izten dira eta bai, zerbitzua jasotzen dugu, ezin dugu esan ezetz, ikaragarrizko profesionala euskagu lotadan lanean, eta bai, arreta jasotzen dugu, baina asko mugitu behar gara. Biztanleria ez doa bere ambulategira, baizik eta galdetu behar du zein ambulategira joan daiteken kontsulta pasatu ahal izateko, zergatik oporrak eta bajak ez dituzte sustituziorik. Kulturan, Gasteiz 1200 defentsa amaigabea eleberri grafikoa kaleratu dute. Aritz Ibarra Agirrezabal ilustratzailea da eleberriaren egilea. Gasteizko Oian Eder Euskararen etxeak eta gauekoak programak batera kultur proiektuak elkarrekin deialdia irabazi zuen eta jada eleberria Zuloa liburu dendan eskuragarri dago. Aritz Ibarrak egileak azaldu digu zergatik erabaki zuen garai horri buruz eleberri bat egitea entzun. Gure historiaren pasartea oso ezezaguna da zoritxarrez gasteiztarren artean eta euskaldunen artean oro har, eta komikionen helburua apur bat da egoera irautzea eta gertakizun hau gizartaratzea. Eta kiroletan Joseba Ezkurria da 2022ko Lauterdiko txapelduna, igande honetan finalean Jokin Altuna mendean hartuta, 22-21eko emaitzarekin biek ala biek ikuskizun bikaina eskaini dute, Bizkaia frontoian pilotazaleen gozamenerako ikusi. Atera Jokinek, luze, eraman Ezkurdiak. Bolea ezker horman sartuko da, ireki Ezkurdiak. Altuna, txokoan ez du asmatu. Motzean jokatu du Joseba Gormabikoa, barruan da. Arro jokatu du. Jokin, txosatu gabea txapara joan zaio. Joseba Ezkurdia, hirugarren aldiz eta hiruretan. Altuna hirugarren Lauterdiko txapeldu. Soilik baietz da baietz legearen interpretazioak ireki du sexo erasoengatik espetxeratutakoen zigorrak berrikusteko aukera eta zenbait epailek zigorrak murriztu dituzte, beste zenbaitek eztabaida ireki da eta bi korronte nagusitu dira, batzuek diote legea reformatu behar dela, bestek berriz ez. Eta testuinguru horretan etorriko da azaroaren 25, hau da emakumeen gaineko indarkeria salatzeko eguna. Esan dezakegu sistema heteropatriarkal kapitalista are modu gordinagoan azaleratu zaigula. Esplizituki, inongo lotxari gabe. Jakin badakigu, feministok sortzen dugun olatu bakoitzean, sistemak olatu horiek gelditzeko mekanismoak jartzen dituela martxan. Eta aurten ere ez da gutxiagorako izan. Indarkeria matxistak hartzen dituen beste 11 forma salatzera ere aterako gara kalera. Indarkeria instituzionala, lan esparruan jasaten duguna, etxean jasaten duguna, heteroarautik ateratzearen jasaten duguna, aski da, nazkatuta gaude. Zaren ez dugula ulertzen justizia bakarrik bide penaletik doan zerbait dela, baizik eta testuan gainetik aipatu bezala justizia feminista badela ere guk autodefentsa da gure artean eraikitzea sarea, gure artean antolatzea eta justizia feministaren ulerkera ere zabaltzearena.
gizonei dagokizuen ardura hartzeko exigitzen dizuegula. Utzi erasotzaile izateari eta konplize izateari. Hartu egoerak eskatzen duen ardura eta erantzukizuna. Azaleko diskurtsoek ez dute balio praktikan ezer ez bada aldatzen. Soldaten eta prezioen arteko arrakala gero eta handiagoa da Hego Euskal Herrian. Hori salatzeko milaka pertsona kalera atera ziren larun batean, ikusi. Pobrezia igotzen ari den fase bat bizitzen ari dugu, eta fase hori gertatzen ari da 3 arrazoi ezberdinengatik. Batetik, soldatek erosahalmena galtzen ari dutelako, bestetik, elikagaien eta energiaren prezioak igotzen ari direlako, eta azkenik ere badagoelako interes tipoak gero eta altuagoak direlako. Eta guzti hori gertatzen ari den bitartean ikusten dugu nola, bai IBEX 35 enpresak eta baita bankuek ere beraien irabaziak biderkatzen ari dituztela urtez urte. Euskal Herrian bi herrietatik bat bizitza duin baterako diru sarreren kopuruaren azpitik dago. Pobrezia edo pobrezia arriskuan dauden jende kopurua igotzen ari da. Gainera emakume aurpegiarekin. Zenen ez ziren bakarrik planteatu pentsioen eta soldaten kontua. Baizik eta zerbitzu publikoarenak, etxe bizitzarenak eta beste hainbeste errebindikazioa. Aspaldidanik saiatzen ari gara beste kolektiboekin, langileekin, emakumeekin, gazteekin, amankomunean ekin batzuk garatzeko. Arabara Salto lautadako zenbait alkatek euren herrietako osasun zerbitzuen egoera salatu dute legebiltzarrean. Dulantzi, Azparrena, Barrundia, Donimiliaga eta Zaldunduko alkateek legebiltzarrean salatu dute euren herrietako osasun zerbitzuen egoera. Maiatzean Gotxone Zagardui osasun sailburuarekin elkartu ziren eta konpromisoa eta erantzunak eskatu zizkioten. Alkateen lehen mailako arretaren eskazia salatu zuen. Berriz osasun publikoaren egoera plazaratu dute legebiltzarrean. Baina jarraitzen dugu gure medikoak oporrak edo bajak hartzen dituztenean, ez dauzkagu ez dira sustituziorik egiten. Beraz, lehengo egoerara bueltatzen gara ambulategiak izten dira, eta bai, zerbitzua jasotzen dugu, ezin dugu esan ezetz, ikaragarrizko profesionala dauzkagu lautadan lanean, eta bai, arreta jasotzen dugu, baina asko mugitu behar gara. Biztanleria ez doa bere ambulategira, baizik eta galdetu behar du zein ambulategira joan daiteken kontsulta pasatu ahal izateko, zergaitik oporrak eta bajak ez dituzte sustituziorik. Egiari Zorrek, Santi Bruard eta Josu Muguruza gogoratu ditu Bilbon. 28 eta 33 urte bete dira hil zituztenetik. Edurne Bruard eta Ane Muguruza izan dira klabelingorriak uzten lehenengoak, Santi eta Josu Muguruzaren alabak. Ekitaldian azpimarratu dute, Santi eta Josu ez direla estatuaren ez lehen, ez azken biktimak izan. 28 eta 33 urte pasa dira estatu terrorismoak gaurko egunez Santi Bruard eta Josu Muguruza erail zituenetik. Orduaz geroztik urtero elkartu izan gara hemen bertan eta Errekaldeko plazan, beren izenak, beren memoriak eta beren ekarpenak gurekin jarraitzen dutela aldarrikatzen. Ta dagokigu xede, zail bezain simplea, historia kontatu eta egitea. Etaren aurkako borroka estrategiaren aitzakiapean, proiektu politiko legitimo bati aurre egiteko giza eskubideak urratu dituztela aitortzea eskatzen du.
Xantiren proiektua. Josurena. Dagoenako ez dauden beste hainbatena. Gaur, hemen biltzen gaituen berbera. Imaginatzen dugu. Gradu erregresioaren eraginez espetxera bueltatu da Joseba Arregi preso oñatiarra etxerat elkarteak jakinarazi duenez. Martuteneko espetxera bueltatu behar izan da Joseba preso oñatiarra. Bizkaiko egoitza pribatuetako langileek greba eguna dute, elak deituta dagoeneko 9 greba egun egin dituzte, hala ere patronalek urratsak ematen ez dituztela salatzeko 5 greba egun deitu dituzte, azaroaren 21-tik 25-era Jaradu Irreta. Joan den astean, azaroaren 18an eta 19an labek deituta greba eguna izan zuten Bizkaiko egoitza pribatuetan eta astenetik ostiralera bitartean elak lanuztea deitu du Bizkaiko egoitza pribatuetan ere. Izan ere, 2 urte daramatzate lan hitzarmena berritu barik, lan baldintzak izoztuta, langile faltagatik lan baldintza onartezinekin eta ratio eskasekin ohartarazi dutenez. Sektorea oso feminizatua da gainera. Hala patronalaren blokeoa egoera hori Bizkaiko Foru Aldundiaren babesarekin egiten dela salatu dute eta horregatik erantzunkizuna eskatu diote Bizkaiko Foru Aldundiari. Bai, eta gainera, jakinda 255 milioi euro jaso dituztera patronalak eta hala ere langileen soldatak izoztuta daudela, ez direla kontratazio gehiago egiten, ez direla bajak lehenengo egunetik ordezkatzen, ikusten dugu momentua dela berriro kalera ateratzeko. Eta gainera, hemen 2023an diru gehiago sortuko da, modelo aldaketa bat egongo da, nordikoagoa den modelo batera hurbilduz, unidades convivenciales deitzen dena erderaz, eta hor ratioa bai ez dela berdina nordikoekin alderatuta, ikusi behar dugu, sartuko dela, modelo aldaketa bat egongo dela, baina bakarrik eurei interesatzen zaien aldetik. Arabara Salto metalgintzako hitzarmena sinatu dute Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek. Irailean sinatutako aurreakordioa izenpetu dute astelehen honetan SEA patronalarekin. LAB sindikatuak iragarri duenez, hurrengo asteetan argitaratuko da Arabako aldizkari ofizialean. Ela sindikatuak berriz, ez zuen sinatu aurreakordioa sindikatuaren esanetan, hobekuntza eskasak gutxiengo bati bakarrik aplikatu zaizkiolako. 2018an hasi ziren negoziazioak eta 2022an 4 greba egun egin ondoren aurreakordio batera iritze ziren LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuak SEA patronalarekin. Irailean hain zuzen ere. Orain Arabako metalgintzaren hitzarmena berria sinatuta dago eta lan arloko Arabako lurralde ordezkaritzak azken pauso eman behar du. LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek gehiengo sindikalak osatzen dute, eta behin betiko akordioa babestu dute. Ela sindikatuak berriz sektoreko greba eta lanuzteak babestu izan ditu, baina hitzarmen berria ez sinatzea erabaki du, hobekuntza eskazak gutxiengo bati bakarrik zirela argudiatuta. Hitzarmenak eragingo die ez bakarrik argitaratzen denean, sektorean dauden langilei, baizik eta 2022 urtean zehar momenturen batean sektorean lan egin duten langile guztiei atzera eraginkortasunez eragingo lieke. Akordio historiko honen ostean jartzen direla oso oinarri sendoak eta zurrunak enpresa orain negoziatu ahal izateko, oinarriak igo direnez enpresetan ere hobekuntzak lortzea egingarriago ahal litzateke. Eta gure sindikatua zintzotasunez eta prestutasunez langileen esku jartzen dugu berau erdietsi ahal izateko ere.
Lan hitzarmenak jasotzen dituen aldaketen artean, 15% soldata igoera eta lanaldiaren murrizketa azpimarratu dute, besteak beste. Lab sindikatuak iragarri duenez, hurrengo asteetan argitaratuko da Arabako aldizkari ofizialean. Arabatik mugitu gabe, Michelin eta Mercedes enpresen hauteskundeak aste honetan izango dira. Bi enpresetako langileek bozkatuko dute hauteskunde sindikaletan eta horrek gehiengoak aldatu ditzake. Bi enpresek egoera desberdinak bizi izan dituzte. Michelinek ez du arazorik izan azken 4 urteotan, hala ere Mercedesek hilabete gogorrak bizi izan ditu. Gaiz aldatuta, klima aldaketak gehien kaltetzen dituen herrialdeak laguntzeko funtsa sortzea adostu da COP27. Garapen bidean diren herrialdei laguntzeko funts hori nork hornituko duen eta zenbateko balioa izango duen ez dute zehaztu. Mekanismoa garatzen hasteko talde eragile bat sortu dute, trantsizio komitea izenekoa 24 herrialdez osatua. Klima aldaketaren borrokari dagokionez, anbizio eta zehaztasun handirik gabeko akordioarekin amaitu da COP27 goi-bilera Egipton. Adostu dute aldaketa klimatikoak gehien kaltetzen dituen herrialdeak laguntzeko funtsa sortzea, baina funts hori nork hornituko duen eta zenbateko balioa izango duen hori ez dute zehaztu. Akordioa beraz ez da nahikoa izan. Clearly, this will not be enough, but it is a much needed political signal to rebuild broken trust. Europar Batasunak eta klimaren aldeko elkartek ere atsekabe azaldu dute aurrez adostutakoetan atzera egin delako eta gas isurketak murrizteko ez delako neurririk adostu. Aurrera pausorik ematekotan klima aldaketak garapen bidean diren herrialdei eragin dien kaltea ordaintzeko konpromiso hori hartu izana da, herrialde aberatsenek euren gain hartu izana. Mekanismoa garatzen hasteko talde eragilea sortu dute, trantsizio komite izenekoa, 24 herrialdez osatua, eta urtebetez landuko ditu ekimen horren funtzionamenduari eta finantzaketari buruzko xehetasunak, 2023ko COP28an onartzeko. Testu inguru honetan Greenpeacek aurrera pausotza jo du garapen bidean dauden herrialdentzako funtsen sorrera hori. Ez dituztelako beharrezko mekanismoak, ez dutelako behar bezalako baleak bide ekonomikoak, ez? Era berean dira inpaktu okerrenak jasaten ari direnak, ez? Eta gero gainera agian erantzukizun gutxien dutenak, ez? Emisio aldetik eta gutxien sortzen dutena direlako, ez? Alde horretik eskatzen duguna da justo erantzule handienak, ez? Orain arte emisio gehien sortu dituztenak, mekanismoak jartzea, bai ekonomikoak, bai bertzen modu batetakoak, funtsak bideratzeko herrialdi hauei adaptatzeko, mitigatzeko eta aukera izan dezaten. Dena den Antonio Guterres Nazio Batuen Erakundeko zuzendariako hartarazi du planetak egoera larrian jarraitzen duela eta isuriak murrizteko konpromiso zehatzik ez dela jaso COP27 goi-bileran. Ikusi beharko da beraz datorren urtean Dubain egingo den COP28ko goi-bilera nola joango den. Gurera bueltan ingurumenari lotuta, iragan hilabeteetan izandako lehortea medio, zenbait neurri bete behar izan zituzten Ipar Euskal Herriko herritarrek, hainbat lagun kexu dira. Arrangoitzeko herritarrek salatu duten neurri horiek, laborariek pairatu zituztela bereziki, Ipar Euskal Herriko golf zelaiek inolako arazorik gabe eta murriztapen ahulekin funtzionatzen jarraitu zuten bitartean. Klima larrialdiaren eta beroteen ondorioz, lehorte latza izan da iragan udan Euskal Herrian ere bai.
Iparraldean esaterako Pirinio Atlantikoetako prefeturak krisi egoera ezarri zuen Ipar Euskal Herriko 95 herritan, eta zenbait neurri bete behar izan zituzten herritarrek. Hala nola baratzeak ureztatzeko ordutegi murriztuak zituzten, eta guztiz debekatua zen ibilgailuen edota etxe aurrealdeen, teilatuen eta bide bazterren garbitzea, etxeetako igerilekuen betetzea edo iturri publikoen urez hornitzea. Bada zenbait herritar kexu dira eta salatu dute murriztapen gogor horiek laborariek pairatu zituztela bereziki, bero handiarekin batera ureztatzeko zailtasun handiak sortuz, asko uzta galdu zituztela. Egoera horretan baina Ipar Euskal Herriko golf zelaiek inolako arazori gabe eta biziki murriztapen ahulekin funtzionatzen jarraitu zutela adierazi dute. Horiek ala asteburuan arrangoitzen zenbait lagun elkartu dira golf zelaian baratze bat simbolikoki landatzeko asmoz. Gazteek planetaren eta klimaren alde duten konpromiso handia berretxina izan dute eta deitoratu bizi dugun larrialdi klimatikoan aberatsek eta gobernuek duten rola. Lurra, ura eta baliabide oro lantzen dituen arenak direla aldarrikatzeko baliatu dute ekimena. Krisi klimatikoaren aurrean instituzioei eskatu diete egiazko neurriak har ditzaten kalteak eteteko. Amaitu berri den COP27 goi bileraren bueltan azpimarratu dute herrialde aberatsei dagokiela sortu duten hondamendi klimatikoa onartu eta konpontzea. Ostera Euskal Herrian energiaren arloan ere burujabetzaren aldeko urratsak beharrezkotza jo dituzte energiaren banaketa justu eta eskuragarri bat behar dela adieraziz. Hiriburuko ikastolak negua berogailurik gabe hasi behar izatea deitoratu dute eta gazte guztiei deia luzatu diete ama lurraren alde borrokatzeko. Gaurkoan Iñaki Ibarzena ekologistak martxan taldeko kidea elkarrizketatu dugu Hamaika telebistan. Egiptoko COP27 bilkura izan du hizpide eta nabarmendu du horrelako bilkurak antzerkiak izaten direla, aurretiazko adostasunik lortzen ez bada. Egipton ikusi duguna politikariak ez direla klima larrialdia demokratikoki konpontzen ari, eta ez direla horri aurre egiteko politikak adosteko gai. Holako bileretan aldez aurretik ez badira akordioa lortzen, bertan antzerkia egiten da. Presioak, aldaketak, baina genekien, gainera, non eta egindan bilera hau, ez? Erregimen diktatorial batean, herrialde afrikar batean, turistentzako hiri baten nun bakarrik gazkinez aldeu daiteke, bai, ekologisten aldetik, bertara joateko mobilizazioetara ez da deitu, joan behar izan duten pertsonak, labait parte hartzera eztabaidetan gobernuekin, baina, lortu den gauza txikietako bada, orain montatu behar diren fondo berriak, lortzen baldin badira, labait, erantzunkizun diferenteekin erantzuteko aldaketa klimatikoari herrialde batzuk eta besteok, negoziazio horietan onartu da gizarte zibilak, mugimendu ekologistak, sindikalak, emakumezkoak, indigenak parte izango dutela. Baina, betiko moduan, gero konjuntura bakoitzan ikusiko da. Eta ikusten duguna da, holako bilera nagusi hauek ez dutela betetzen inungo akordiorik, esperantzarik gabe hasten dira, eta bukatzen dira, gazi gozo, holako keinu batekin, kuriosoa da. Aurten, gaur gara 2022 garren urtean. Nazio Batuek, duela 50 urte, 1972an lehenengo batzar ingurumen gailurra egin zuten Estokolmon oso famatua. Handiko gehi urtera, gero Nairobin, gero handiko gehi urtera, Rioko gailurra oso famatu izan zen, garapen sustengarria. Gero Johannesburgora, han Euskaldun batzuk egon ginen, eta porrot bat izan zen. Eta gero berriz Rio de Janeiro izan zen, horbe bai, Euskal delegazio bat egon zen, eta aurten tokatzen zuen, 2022an tokatzen zuen berriz egitea. Nazio Batuek erabaki dute festejorik ez egitea, holako dirutza gastatzen dela ez egitea, eta ni pentsatzen dut, holako etekinak egiteko, holako gaur egun diplomazia ekologikoaren politikak oso eskazak dira eta hobeto ez egitea. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako hondakinen plana izan du hizpide eta dio Eusko Jaurlaritzak hondakinak kudeatzeko
aurkezten dituen neurri guztiak behin-behinekoak direla. Barzenak salatu du Araban, Bizkaien eta Gipuzkoan gero eta zabor gehiago ekoizteaz gain hondakin ugari importatzen dela, hainbat herrialdeetatik, Frantziatik kasu, zaborraren kudeaketa negozioa delako. Zaborren politiketan Eusko Jaurlaritzak jorratu dituen bideak dira beti provisionalak, beti behin-behinekoak, beti, orain ezinbestean egin behar dugu, baina gerorako behin-behinekotasuna, behin-behineko profesionalidadea, eta dauzkaten jokamolde bakarrak dira zaborren, ezaten dute eurek valorazioa, eta valorazioa nahi du erretzea, eta energia elektrikoa produzitzea, eta bestalde batetik, zabortegi berriak egin alden neurrian. Karo, daukagun problema da sistema industrial batean bizi gara, nun gero eta hondakin gehiago ekoizten diren. Eta hori da, nik gogoratzen naz, ekologistak moduan hasi ginela honetaz duela 50 urte. Planteatzen, Europatik datorren legea araudiak esaten du, lehenengoa da zaborra gutxitu. Hau da, gero eta gutxiago produzitu. Eta hemen daukagu gero eta gehiago, zergaitik. Jendeak esatu pega. Gero eta zabor gehiago, bai, zergaitik. Negozio badalako. Bere kudeak eta negozio bada, zuk eta gu Euskal Herrian, eta hori Zaldibarren ikusi izan, gu gara zaborraren importatzailea. Guk importatzen ditugu, gu daukagu problema bat, etxeteako zaborrekin, baina daukagu beste problema handiago bat, zabor industrialekin. Eta zabor industrialak eta zabor toksikoak ekartzen ditugu, erosten ditugu, beste herrialdetako datozenak, Zaldibarrera zetozen milaka kamioioiek asko eta asko Frantziatik edo Euskal Herritik kanpo etortzen ziren, bertan negozio bat egiten ari zalako. Eta hori horrela mantentzen den bitartean, eta zaborra baldin bada batez ere gutxientzako negozio bat, gu oso kezu gaude, eta ikusten dugu alde batetik daudela enpresa kapitalista batzuk, kristorezko dirutza ari direla egiten zaborren kudeaketarekin, baina ikusten dugu gobernuan dauden partidu biak daudela hor, enpresa horiekin negozioa egiten ere bai. Orduan, orain, esaten dute, egoera itolarri baten gaude eta behar ditugu zabortegi berriak. Hori da, duela 40 urte diskurso berdina. Eta mantentzen duzu diskurso berdina, gauza berdinak egiteko, etekin berdinak, eta esku berdinetan zarama negozio izateko. Zentzu horretan, Barzenak azaldu du hondakina kudeatzeko azpiegiturak presaka egiten direla, eta teknikariek beste aldera begiratzen dutela, Zubietako erraustegiaren aurkako mugimenduak salatu du, ingurumen zerbitzuetako teknikariek ez dituztela gutxieneko segurtasun neurriak betetzen, eta onartzen dute onartezina dena, eta hori ikusten ari garela, Zaldibarren eta Zubietan, entzun. Bueno, hor presio oso handia dira, eta ez Gipuzkoako gobernuak ez du olakorik egingo dena den, momentu honetan badaude alerta emoteko datuak, adibidez, agertzen ari diren hondakinen artean, errekan, airean baina errekan agertzen ari diren pozoinak, eta pozoin horiek ari dirateatzen ez dago dudarik erreuskailutik, eta erreuskailuak ez du segurtasun neurri minimoak betetzen zergaitik. Perituen edo adituen esanetan oso azkar egin direlako gauzak, eta barneko funtzionamendu hori erreuskailuena eta bere galdarenak ez dela egokia. Orduan, zer egiten dute? Daukaten eskutartean daukaten problema horiek kanpora bota, nolabait. Teknikoki gordetu behar zituzten neurriak gorde gabe, eta hori errekan agertzen da, eta agertzen dira amoniakoak, agertzen dira diozinak, agertzen dira furanoak eta beste toxizidadeak legez kanpokoa direnak. Eta ematen du, eta hori da ikustatzen ari dena, teknikariek, Eusko Jaurlaritzaren teknikariek hori ikusi dutela, hori bazekitela, eta horretaz ez dutela ohartu. Orduan, ikusten ari dena da, zaborraren kudeaketa oso problematikoa dela, baina oso problematikoa denez, politikari jarraitu duten logika izan da, enpresarioen logikan jarri, eta ez pentsatu, eta ez da
inoiz ez da lortzen, ez? Zarama gutxitzea, tona gero eta gutxiako produzitzea, eta nolabait politika desberdin bat lortzea. Hori ez dugu ikusten, eta zuk esan duzun bezala, Arantza Tapiak duela gutxi agertu duen plan berria da, bueno, zarama gehiago daukagunez, kudeaketa bat egin behar dugu, alde batetik, zabortegi gehiago jartzeko Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban. Eta zabortegi ilegalik alda gurean ere? Bueno, ez dakit, zabortegiak dira, justo zarama politika baten azkenengo urratza, ez? Lehenengo ebitatu behar duzu zarama hori, eta zarama hori egiten baldin baduzu, saiatu behar zara berziklatzen ahalik eta gehien, ez? Pasan egunean, gure taldeak salatzen zuen bolintzun agertu dan zabortegi ez legal bat, ez? Bolintzio inguruan obrak ari dira egiten, eta pista horietatik, desalmao batzu joaten dira, eta botatzen dute edozein gauza errekaren kontra. Hori da, bestalde batetik, nork zaindu behar du hori, nork euki behar du erantzukizuna hori ez gertatzeko? Bilboko udaletxea, Bizkaiko Diputazioa, Eusko Jaurlaritzako horiek gobernatu behar du hori, eta ez da ekologisten ardura bat. Ekologistak egin alduguna da, hori salatu eta hori oharra eman, eta esan, hau gertatu da, mesedez, zaintza gehiago jarri, ez? Hori da, ikusten ari da, garena, zoritzarrez, lehen esan duten bezala, zaramaren inguru politikak Euskal Herrian dira behin-behinekoak, provisionalak eta provisionalak. Zertarako, negozioa egiten jarraitzeko. Mugei dagokionez ez ditugula onartu nahi. Azaldu du, Bartzenaren esanetan kapitalismo berdea oksimorona da, eta zentzu horretan ezinbestekotzat jo du kontsumo eta produkzio ereduak aldatzea. Onartu nahi mugak. Ez ditugu onartu nahi mugak, ez ditugu onartu nahi ekosistemek, bai itsasoak, bai mendiek, bai errekek, bai basoek, muga batzuk dituztela, eta gu bizi gara herrialde industrializatu baten, gure produkzio eta konsumo joerek jotzen dute muga horiekin, eta ez dugu onartu nahi aldatu behar dugula gure bizimodua. Batzuk esatu dute bizimodu imperiala, gero eta kotxe gehiago, gero eta tramankulu teknologiko gehiago. Bai, jakin behar dugu horrek sortzen dituela kalteak, eta horren soluzio bidea dela, gure produkzio eta konsumo joerak aldatzea. Horretan daude, talde pilo bat, esperientzia pilo bat ari dira egiten Euskal Herrian, konsumo eta produkzio eredu horiek aldatzeko. Babesa badago instituzioetatik, zerbait, ez nahikoa. Eta badaude enpresa, diferenteak, ekonomia sozialekoak, badaude enpresa batzuk unik. Pasan egunean, eukinuen topo, diskak egiten duen enpresa batekin, eta oso eredugarri, zitzaidan zemotako jarduera dituzte plastikoa ebitatzeko eta produzioa alik eta energia gutxien egiteko, badaude adibideak. Zoritzarrez ez dira babestuak, ez dira bultzatuak askotan instituzioetatik, batzutan bai, baina gehienetan ez. Eta eredu desberdin horretarako praktikak ari dira elikadura alorrean, nekazaritza alorrean, garraio alorrean, energia alorrean, ari dira planteatzen bide diferenteak, kooperatibismoa eta baina, horretan gaude. Gai zaldatuta, Araban, nekazaritza ministerioak Errioxako Kontseiluaren esklusibotasun eskaera onartu du. Aldaketa honek izugarrizko eragina izango du sor marka berriarekin merkaturatzea nahi zuten upategietan. Hau da, Arabako Errioxako upategiek ezin izango dute bi izendapenekin saldu euren ardoa. Erabaki beharko dute Errioxako edo Arabako Errioxako sor marken artean. Mahatz bilketa hasi baino lehen Errioxako Kontseiluak iragarri zuen upategien eta mahastien esklusibotasuna ez zigituko zuela. Orain nekazaritza ministerioak onartu du Errioxako Kontseiluaren eskaera. Horrek esan nahi du zormarken artean bat aukeratu beharko dutela upategiek baita mahastizainek ere. Arabako mahastiak zormarkarekin merkaturatu nahi duten upategiek ezin izango dute Errioxako zormarka erabili. Eta ez hori bakarrik, mahastizainek soilik izendapen bateko edo besteko upategiei saldu diezaiekete euren mahatz. Gauzak horrela, Araba Errioxako upategien elkarteak adierazi zuenez, enpresa askearen legearen aurka jotzen du eskaerak.
eta hurrengo zuzendaritza batzordean aztertuko dute errekurtso bat jartzea. Lo que hacen es dejar en indefensión y discriminan de alguna manera a todos aquellos inscritos o dueños de viñedo inscrito en Rioja. Pueden ser viticultores o bodegueros con propietarios de viñedo. Realmente las condiciones de esos acuerdos lo que reflejan ir contra la ley de la libre empresa, y ese es el mal realmente, que es plural y para todos aquellos que estén inscritos en esta denominación de origen. Era berean Eusko Jaurlaritzak egin duen balorazioa da Araba Errioxako upategien guztien alde egingo duela. Arabako Foru Aldundiak berriz azken agerraldian Ramiro Gonzálezek Errioxako Kontseiluari negoziatzeko borondatea eskaini eta eskatu zion. La insistencia en requerir del Consejo Regulador pues ese diálogo y ese acuerdo, sentarse a hablar para ver cómo podemos avanzar por este camino. De momento, pues estos llamamientos no han tenido éxito, pero yo estoy convencido de que lo van a tener. Orain ikusteko dago Abra elkarteak errekurtsoa jarriko duen araudi honen aurka. Beldur barik lehiaketak 12 eta 20 urte bitarteko gazteek indarkeria matxistaren eta berdintasunaren inguruan egindako 300 ikusentzunezko lan baino gehiago jaso ditu aurtengo edizioan. Astelehen goizean Sestaoko Musika Eskolan Beldur barik programaren 13. edizioa aurkeztu dute ikusi. Indarkeriaren aurrean argi dugu prebentzioa dela dugun tresna baliotsuena. Eta argi dugu baita ere gazteen artean sustatu behar dugula bereziki. Horregatik antolatzen dugu urtero Beldur barik. Beldur barik programak luxuzko enbasadorea dauka. Izaro abeslaria bat egin du Beldur barik ekimenarekin. Kulturan Gasteiz 1200 defentsa amaigabea eleberri grafikoa kaleratu dute. Aritz Ibarragirrezabal ilustratzailea da eleberriaren egilea. Gasteizko Jan Eder Euskararen Etxeak eta Gauekoak programak batera kulturproiektuak elkarrekin deialdia irabazi zuen, eta ostiraletik aurrera eleberria Zuloa liburu dendan dago eskuragarri. Gasteizko Jan Eder Euskararen Etxeak eta Gauekoak programak abiatutako batera kulturproiektuak elkarrekin deialdia irabazi zuen Gasteiz 1200 defentsa amaigabea eleberri grafikoaren proiektuak. Aritz Ibarragirrezabal ilustratzailea dago eleberri grafikoaren atzean. Gasteiztarrak urte eta erdia eman du bere lehenengo eleberri grafikoa dena marrazten. Ibarrak Fernando Sánchez Aranaz historialaria eta Martin Txipia elkartearen laguntza izan du. Gure historiaren pasartea oso ezaguna da zoritxarrez gasteiztarren artean eta euskaldunen artean oro har, eta komikionen helburua apur bat da egoera iraultzea eta gertakizun hau gizartaratzea. Komikian Gasteizko setioa eta bere testu ingurua saltzen dituzte. Hiriaren aurkako erasoaldia Alfonso Zortziak buru zuen, Gaztelako Erresumako gudarosteak burutu zuen. 1189-1200 urteen bitartean, Nafarroako Erresumaren mendebealdeko lurraldea konkistatzeko kanpainan, Antzo Zazpia Nafarroakoaren garaian. Gasteiztarrek zuarki defendatu zuten hiria, bertan gotortuz eta setio 8 edo 9 hilabetera luzatuz. Irakurlea defentsa ikaragarri honetan murgiltzea da asmoa.
Euskaraldiak lehen egunak egin ditu eta datozen 2 asteetan ohiko bihurtuko den keinua egin dute askok. Estreinako zahobizi edo belarri prest txapa hartzea eta kalera atera aurretik paparrean jartzea. Euskaldunak 80% baino gehiago diren herrietan izan dira galerarik handienak, bai erabileran eta bai lehen hizkuntza euskara dutenen zenbatekoan, UEMak aztertu duenez. Ezagutzan azken urteotan izandako beherakada eten egin da. Gai honetaz sakonago hitz egiteko Iraitz Lazkano UEMako kidearekin mintzatu gara eguerdiko magazinean, entzun. Zer ari da gertatzen euskararekin udalerri euskaldunetan? Esan duzun bezala, aztertu ditugu 2021ko zentsuan gora bera horiek, eta ikusten ditugu hainbat argitzal, kezkatzeko badare arrazoiak, baina pixka positibotik hasteagatik edo, aipatu nahiko nuke gero eta udalerri euskaldunan gehiago ere badagola EAN, eta horietako gehienak UEMako kide direla, eta horrek adierazten digula, euskaldunon lurgune hori, gero eta zabalagoa eta gero eta sendoagoa badala. Baina horrek ezin digu, ezin gaitu itxutu eta begibistakoa dan galera nabarmen hori, aipatu gabe ezin dugu gutzi. Ezagutzan berako joera nabarmena da, nabarmena izan da, pixkat esango nuke azkenen gurtan eten egin dela, ezagutzaren berazko joera hori, baina ez dugu lortzen eteteaz aparte berreskuratzea, eta ezagutzan pixkanaka gorako urratsak egitea, eta horrek ekartzen duguna azken finean, udalerri euskaldunetan euskaldun ehunekoa edo euskaldun dentsitatea gero eta txikiago izatea. Beste datu bat ere plazaratu duzu, eta horixe da, geroz eta txikiagoa dela euskara lehen hizkuntza dutenen proportzio hori. Datu honi zein azalpen aurkitzen diozue? Azalpen bat baino gehiago, hasiera baten igual pentsa daiteke transmisioan egon daitekela arazoren bat, hau da, belaunaldi batek hurrengoari, euskararen transmisioa ondo egin ez diola edo, baina ez dugu uste hori danik arazoa, uste dugu udalerri euskaldunetan, beste edozein eremutan baino gehiago transmititzen dela euskara, bai ikusten dugu egon dien biztanle aldaketak, edo biztanleen joan etorriak horrek berak bai izan dezakela eragina handia, batetik hori, eta bestetik hainbat herriren tamaina handitzea ere, inguruko herrietatik bizitzera etorri direla eremu euskaldunagoetara hainbat pertsona, horrek eragin diguna da eremu euskaldunetan erdaldun gehiago gotea, eta uste dugu ere baino herri baten euskaldunen profila aldatu egin dela. Euskaldunak lehenago gehiago baldin baziren lehenengo hizkuntza bezala euskara zeukatenak, ohikoagoa da, bigarren hizkuntza euskara dutenak edo erdaraz erosoago jarduteko ohitura hori dutenak. Hor, nik uste dut bi hiru kontu horiek danak batera behar diela pixkat ulertzeko joera aldaketa hori. Etxeko erabilerari buruz ere hitz egiten du, kaleratu duzuen txostenak, zein da argazkia? Argazkia egizan da larritzekoa da, hor, esan baldin modulen ezagutzaren beherakada hori poliki gutxitzen edo, gelditzen baldin moduan, nahiz eta ez lortu hori berreskuratzea, atzerapasun nabarmenak eman dira erabileran. Adibide bat jartzeagatik, 1991an 180ko ezagutza mailarekin 181 baldin bazan erabilera, 2021an 184ko ezagutzarekin 59koa da. Hau da, proportzioan atzerakada hori esango genuke askartu egin dela. Eta hala ere, nik uste da aipatzekoa dela beste edozein tokietan baino
gehiago erabiltzen dela udalerri euskaldunetan euskara, baina orokorran ikusten dugu joera negatiboa dela. Hori zer azaldu dezake, lehen esan bezala, faktore bat baino gehiago. Faktore bakarra baldin balitz, begola erresago izango litzake hor neurriak hartzea ere, baina batetik aipatu duten, hasieratik aipatu duten ezagutza txikiago horrek euskara erabiltzeko aukerak ere neurri baten mugatu egiten ditu, ez dago hainbeste espazio euskaraz jarduteko. Bestetik, lehen hizkuntza euskara espaldin bada, edo jende gutxiagoren lehen hizkuntza baldin bada euskara, espazio gutxiago egoteaz gain, erosotasunean edo ituretan ere horrek izan dezake eragin negatibo bat, ez? Eta gero bestetik, bizimodu aldaketak, ez? Orokorrean udalerri euskaldunetan ere bizimodu aldaketak eta herritarren ohituran aldaketak egon baldin badira, horrek ere eragina izan dezake euskararen eguneroko erabilera hortan. Hauxe, beraz, diagnostikoa aipatu dugu ere Euskaraldia dagoeneko martxan dela, beraz ere horretan eragiteko aukera aproposa, ez da? Bai, nik uste dut, udalerri euskaldunetan ere ezinbesteko ekintza edo ariketa proposatzen digula Euskaraldiak, badakogulako guk ere zer hausnartu, sarri udalerri euskaldunetan dena egintzat emote hori ere arazo izan da, arazoak ez identifikatzea bere ere arazo bat badalako, eta badakogulako guk ere zer hausnartu eta nola eragin gure eguneroko hizkuntza ohituretan, eta nola egin dezakegun egunero euskara pixkat gehiago erabiltzeko. Nik uste dut herritarren aktibazio alde hortatik ezinbestekoa dela. Badakigu Euskaraldia ez dela izango euskararen erronka guztien irten bidea, ez dela barita magiko bat izango, eta horrekin batera beharko dela beste kontu batzuk. Herritarduntzeakin eta aktibatzeakin batera ezinbesteko izango dalako politikak aktibatzea eta benetan errotiko politikak egitea, egiturazko neurriak hartzea, bai hizkuntza eskubideak bermatzeko eta baita egunerokotasunean euskara eroso gehiago erabiltzeko espazioak edukitzeko. Bertsolaritzan, Alaia Martinek irabazi du Amurrioko saioa 676 puntu eskuratuta, nagusitu zen beste 5 bertsolarien gainetik. 18 bertsolari arituko dira finalerdian, bigarren itzulian 10 gizon eta 8 emakume. Abenduaren 3an jakingo da zeintzuk arituko diren txapelketa nagusiko finalandian. Beraz nere txiki polit, zuk behar banauzu behar, hartzazu lasaititia eta lasai egin negar, ta nahi dugun erritmoan askatuko dugu elkar. Ta nahi dugun erritmoan askatuko dugu elkar. Euskadiko orkestrak eta Donostiako Orfeoiak Orfen Carmina Burana interpretatuko dute. Pablo Gonzálezen gidaritzapean denboraldiko 3. programarako Euskadiko orkestrak musika klasikoaren historiako obrarik ospetsuenetariko baten aldeko apustua egin du.
EBD Bonafini hilda Maiatzeko plazako amen presidente historikoa. 1977ko otsailean eta abenduan Jorge Vidalen diktadura garaian baitu eta desagertu ziren Jorge eta Raulen ama zen. Ikus dezagun minutu batean. Desde el primer día las madres lo calificamos a Macri con lo que sentíamos, con lo que pensábamos que era, y fuimos muy criticadas porque dijimos desde el primer día que Macri era nuestro enemigo, porque era enemigo del pueblo. Hicimos marcha de resistencia y caminábamos sin parar con ese afán de las madres las 24 horas, que no hay otra manera de calificar a estos grupos de asaltantes que vienen a querer llevarse la patria. Y la patria es nuestra. El amor a la revolución que tenemos las madres está intacto. Y hacer este acto aquí en la plaza, el primer día que todavía no había asumido, es un acto revolucionario. Y lo hicimos pensando en nuestros hijos, pero también pensando en ustedes y en los hijos de ustedes. Porque la pelea de las madres es para dejar a los hijos de ustedes un país mejor, como soñaron nuestros hijos. Eta gaurko joko zelaia saioan erremontea izango dugu ikusgai. Joaneneak eta Izpuru bigarrenak, Ansa bigarrenaren eta Larrañagaren aurka jokatuko dute binakako erremonte partida. Gaur gaueko 10:00 hemen Hamaika Telebistan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Ezpalak taldearen Lehertu arte abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Bihar arte.